Bueno, ba, uste konklusioak partidu hostian itzen gauen nak izan ziren, ez? Uste dut ekipua ba, esala ondo hasi partidue, leuko amaos minutu eba, bueno, bai izan zilagu baino, pentsatagu baino gehiago, euren eskumako egala asko sartzen zan erdira eta igual ez gaun espero superiorari, numeriko harri kanpoen, baina gero pentsatan dut praktikamente euren bigarren gol arte, ba gehiago izan gitzela, ez? Bai aukeraldetik, bai posesio aldetik eta eurentzela izan jolastu goben praktikamente ba, isa partidoana, ez? Argi dau, golak eurak sartu zeuela eta partidua eurak eurien zeuela eta puntua be bai. Baina bueno, hori uste dut anapurban ere, gero bai, bigarren golostien, ba, partidua solatu inzan, eta ja ez gauen jende gutxikin defenduten gauen, eta ja ba, praktikamente ba, danakin fangintzen, ez? Baina bueno, hori da purban ere, nire akurketie. Ez, nire ustez alarma gorri bat ez da. Egisa da ez dugula etxetik kanpo punturik atera eta argi da datuak hor da zela eta zenbakiak hor da zela. Gustoko baten ez, bo, ni behintzat ez naz geratzen argi da puntua bakarri balixo bila, baina uste dut erak da zela galtzeko eta gero partidua otzien aztertu inbida ez. Uste dut Bartzelonako partiduak enduta ez gaila izan beste ekipua baino gutxi dau partioko momentu askotan ez. Azten naz aztertzen eta Mallorcako partidue, ba bueno, ba igual ez gauen nuke aukera garrantzitsuena, baina ez gintzen izan eura baino gutxi hau. Valentzia Levanten kontra besta, eta aurreko zapatuen ustez besta. Argi hau puntuak ez dugula atera, baina uste dut era ezberdina gala, ez? Ez dakit, hombre, argi dauela gaur egungo futbolien puntua balixoa biela. Hori argi dau, baina etorkizun batera begira nire ustez importanti da zelan jolasten dien partiduak eta zelan galtzen die. Zer, itxi partidua galtzen die eta argi dago ikusi behar zelan galtzen den partidua. Eta ikusitxa numeruak, ikusitxa aukerak, ikusitxa posesinua, ba bueno, ba, aldozu atera gauza positiboa, partidu hostian zentzazin hori eskatzu behatzen, eta geratzen jatzen bakarra 0 puntukin bueltetan zela etxera. Baina bueno, baina uste dut partidu, galtzosun partidu baten gauza positiboak aldi elatera, eta ni behintzat horrekin gatzen az, eta horrei eusten zat, ez? Ba, bueno, ba, hombre, argi esan, esos moduen, ba, bai, gai, kostiente, giltza ez da izinan dan izan. Uste dut, berriro besaren zut iguala, baina berdina pentsetan dolako, dinamikia etxetik kanpo txarra dela resultau aldetik. Baina joko aldetik nire ustez ez da intxarra. Eta holan jarraitxuta, gustoko baten pentsetia partido danak ez ditxugula galdu bider. Eta nire ustez dinamika honi jarraitxu bitzau, ez? Aunque apur bat arraro geratu, lau partido galdute, baina uste dinamika ez dela txarra.